Eusko ikaskuntza, jakitez. Kultur arloa. Astez aste Euskal Herria irratian Eusko ikaskuntzarekin batera kulturgintzaren aldizkaria, kultur arloa. Beñat Aseari, La Rosa Salvaiak, edo poema sonoroak. Iruñan izan berri da Beñat Aseari. Lagun artean kantaldia egin du, joaldia, komedia eskaleko Elkar Megadendan. Agorrila etxearekin egin du diskoa, La Rosa Salvaiak izanekoa. Aseariren eskaintza ohiko ildoetatik at dabil. Bere kontestua behar du, erreziptibidadea entzulearengandik, edo gutxienik kuriosidadea. Aseariren kanta bakoitza, kanta baldin bada ere, abentura bada, ahotsaren espresioan esperimentazioa, klima kontzentratua. Irratibidez baino hobeki lortzen alda hori aurrez aurreko eta zuzeneko emanaldia noski. Beaz, zuzenean ari garela irudika ezazue, behar izan ezkero, begiak itxita. Dena dela eta aurrez azalpen batzuk, Beñat Asearirekin hizketaldia, bere egiteko moduaz, zer adituko dugun gauzak nundik nora eta nola joanen diren. Beñat Aseari. Espero dut modu lasaian, bihotza libre, espiritua baita ere libre, sentimentuak espainetan, eta bakian. Baina ireki nahi dute, esperimentazio bidea edo eta hildoa, eta alakotarako ez gaude oso eginak, oso ohituak ez. Hori dependitzen dut zer eman daut gaia gizaz, zeren nik ikasi ditut eta ikasten ari naiz Sibiroko kantu zaharrekin eta beti kantatzen ditut. Ordean baita ere gauzak esperimentalak, baina zer denetako gauza esperimentalak dira poemo sonoroak. Sentitzen niz urbil Mikel Laborane urbil eta ene biztanda, ene estiluan, baina ez zain urrun haren kusitikia berba, iparraldeko kusitikia hala. Abia puntuan badituzu kanta olerki ezagunak zenbaitetan bai, ez da egite egungo autorek eginak oinarri eta gero hortik oina goratu eta zure kasa egiten duzu. Hori da, lehenik erran nahi dut nola olerkiak eta poemak ene espiritual eta gorpuzen jat eta jan la nourriture nola janari hori da, janari hatxez hatx, bihotzez bihotz, posiaren medioz, eta hau da ene bidea, eta gero joeken niz abenturetan, poesiaren abenturetan, eta entzatzen dut nire baitan iturri bat izaitia. Eta utzi iturri hori isurtzia, hori da. Horrek zer nahi du, kanta bat bera, sekula ez duzula bi aldiz berdin eginen? Hori da, eta hori da definizio bat enetako musika tradizionala esplikatzeko. Iturri bat, eta berriz berpizten da, eta urberria beti iturria emaiten du. Hau da enetako gure ahozko musika. Lagoa
batetik, baina beste herri batzutako ideak ere, badira oaingo lan berri honetan. Galiza eta beste ez zenbaietako. Zeren joaiten niz abenturetan eta abenture hoietan topatzen niz beste kantariekin, beste poetaekin, eta nahi dut eta maite dut ene ogia partikatzea. Eta haren ogia baita ere maite dut janna. Ordian partikatze hori ene bizitza da, eta bizton da ogi hori jan eta beste esedeak agertzen dira. Eta joiten niz, Arab. Eta oin Galizia, Euskal Herria, beste zenbait parajetakoak, badira? Harremanak baditut Afrikako musikariekin, baita ere jazz mailako musikariekin, eta biltzen niz, hola Europan zehar, eta munduan zehar, eta leku guzietan beste norbaitekin izanen dizola bakean, hizketan eta kantatzean. Hemen zure abotsutaz, gainera, zer da hemen perkusioa ze gixatako, ze tresna dira hori? Gauza simplea, kainabera batzuk, lasterketa egitean, ezautu dut errobiren aldian, olako oian txiki bat bambuekin, eta moztu ditut bambuiek eta txalaparta gestuekin, eta erritmoak emaiten ditut, eta laguntza handi bada enetako haren erritmo eta soinuek ametsetan joeteko. Jo eta kantata jo, zuk zer horrek dena. Hori da, eta indarra hainitz hartzen dut ene bambu xumeekin, eta baut ondoan ere atabala zaharra, beste soinu emaiten du, gure ritmoak, brauliak, fandagoak, harin-harinak, maite ditut kantatzea ene atabal zaharrarekin. Eta gero dantza ere? Bai, biztan da, gorputza datazen ari da, zeren bestenez, ahotsa biziki mentx eta txikia gelditzen da, horrean, enen gorputza da kantuaren iturri, baina baita ere, arko bat bezala, soinuak botatzeko airean. Entzun nien dugu, haituko dugu, eta gero beste pare batitz, nahi nuke, neskar.
Doble ilun sonido horiek, bai didgeriduekin emaiten dute, bai hautsekin Mongolian baita ere, eta harmonika horiek sortzen diran gainean. Horrean bauzuan eskala handi bat, harrimari moitzeko. Eta bai Mongolian eta baita Australian eta, erratezu batzutan tresnekin, bestan zintzurretik eginak. Eta, alako, magia baten otsa badu horrek. Zeren gue tantzeko tradiziona antzi dugu pixkat. Erretzen dain iduriko joalduanarekin. Baina bai tartekan baita ere dantzetan. Eta nahi dut nik horiekin ibilien egantuan eta haien indarrarekin kantatu. Eta horrek badu emanaldiaren, joaldiaren asmentan, beti, giroan sartzeko eta ala balio hori du badu. Eta enetako ere, ene makilekin joiten izpide hortan, joaldunak bezala, trantzear buruz. Eta gogoan zer duzu?
gogoan dut, kantatu dut, bi manifesten dako, ordean, ene gogoan zen haien penak, eta baita ere, haren esparantzaren oiuak. Eta intentsioa hor zer da, indar hartu, indar eman, zer da bez? Biak, ez maizu emaiten, ez duzu errezibitzen, ordean joan jelakoiak berrezkoak dira. Bai artiste eta puruan artian, eta bat baita ere, bihotza eta espirituan artian. Beñat Asiari aditu dugu, eta itzuliko gara, aurrera zean ere, bere egiteko modu hau gehiago ezagutzera. La Rosa Salbaiak izenarekin Agorrila etxeak atera du diskoa. Iruñan izan da aurkezpena eta hortxe izan da Euskal Herria irratia. Kultur arlorako eusko ikaskuntzarekin batera ezagutuz, ikasiz eta ikasiala ezagutzera emanez. Kultur arloa, Euskal Herria irratia eta eusko ikaskuntza. Eusko ikaskuntza, jakitez.